Gamelu. Ikusentzuleok, ongi etorri. Hemen Gamelu saio berri batekin, eta hemen da gurekin nola ez, Zilargi, kaixo Ilargi, ongi etorri. Kaixo taxo, eta kaixo gameluzale Mateok. Gamelu zaleok ongi etorri gurera. Ze joku dakarkigu gaurkoan bai, Ilargi? Ba, gaurkoan Metal Gear Solid joku arrakastatxua ekartzen dugu. Mitiko. Bai, jokuak Konami Studio kaleratuzun, antxe 1998an, da nola ez, Hideo Kojima maixua izan zan zuzen daia. Haze urtea izan zan 98a. Bai, Haze ezta? urtea. Kriston jokok gateazian. Bai, bideojokun historiako urteiko onena bezala askotan aipatzeu, 98a, azkenengo urtetan egon dira oso urte fuertek. 98koa ikeragarria izan zen, Bai, ezta? Ocarina of Time, Half-Life, Resident Evil B, Buah, brutala. Gran Turismo, eta abar. Bai. Baina, bueno, gaurkun Metal Gear Solid batan zentrauko gea, Bai. eta aurreago, baiongo ia joko hoien gamelu batzuk. Hori da, Metal Gear Solid saga osoa ingo dola espero, Bai, nik uste daiet. Ni asko gustatzen saga osoa, Bai, nik Dana gustatzen hortxe dut pendiente. Dana gustatzen ezkit nahi. Bueno, PlayStation bateko jokua, Bai, PlayStation batan joku mitikonetako bat. hoi da. Gainean ikuste kriston narratiba sakona eta komplexua ekarrizuna, oso pertsonai garatuak zituna, Bai. alderdi hortan oso, bueno, berrikuntzaz betetako jokua izan zen, ezta? Jolastu zenuten entzat, nik uste... Bai. Bai, ze pentsa PlayStation batakin garai hartan pixkat, ordu arte pixkat ume gauzako ezela zian, Bai, bideo ezta? joku gola ikuste zian gizarten, ez? Eta hau izan zen lehenengo jokutako bat ola oso gauza heldua bezala ekarri zuna, Bai. gerrai buruzko hausnarketa, arma nuklearrak, zera... Bai, eta pixkat aipatuko ditugure bai, ze mekanika berritzailek ere sartu zituen, da nik uste gaur egun kriston erreferente bihurtu dela joku hau. Bai, esateko sigilo asuntoa, isilgordeka, zenola Bai. jarraizu? Sigilo esan jarri eta. Nik uste hor gamer ontsiko testutan da isilgordea, holako ze jartzuela. Bai, Eta genero hori nahiko bazterrekoa zen, ez? Da hor pixkate modan jarri zuen, Eta zertaz zihun jokua, pixkatzuk jolastu zenula, Tasio? Bai, baitu, protagonista Solid Snake, soldadua zen, Bai, eta Solid Snake arma nuklearran instalazio baten infiltratzea, Shadow Moses izenekoa, eta Foxhound izeneko talde armatu bat, dago bertan, eraso nuklear bat iteko asmo galantakin, Metal Gear Rex izeneko olako meka amuko roboto erraldoi daukea, misil nuklearrak botatzeko kriston gogokin dauna hola, bai, ez da, nora ezen. Eozein lekuta, Dale. baina eozein lekuta bota daike munduko eozein puntutan jata txikizioen da. Bai. Orduan, movida nuklearra, eta Snake hor sartzea. Ez da broma kontua ordune, Ez da brometakoa kontua, Eta talde duntako oso gaizto bidia taula, bueno, gero ipatuko ditu, baina kriston personaje pintoreskok eta Bai, ez da. ikonikok daude hor. Hmm. Snake behaz aparte, hor aurkarik, izatitun aurkarik epikok dira. Bos bakoitza, zinematika, bosan historien nola presentatzean, Bai, oso jokuak ekartzen dutenean fundamentozko gaizto bat eta aurkarikola Bai. gogorrak izateaz gain fisikoki garaitzeko bere izaera, bere izgarritasun horrekin dakatenin bere haien izaera, jokua asko betetzen edo ez dakit. Bai. Ontzen duten gauzak izatea. Bai, beti izatu, histori baten kalidadean eurtzeala, bere gaizton Bai, ez da? tamainakin, edo gaizton karismakin, edo. Bai, karisma. Alde hontatik oso karismatiko dira, bai. Eta, bueno, Snake bakarrik dijoa, historia hontan, Bai. infiltrazio hontan, eta kodek bitartezko komunikazio dauke, hori ere flipantea zen momentun. Snake hola makurtze zen, eta gaina nunbait bere belarrin barrun o burun barrun sartuta zeon komunikazio sistema hori. Ostras. Soldadu bate ondare ondon, beha komunikatu zeiken da ez zuen entzuten. Beha bakarrik entzutezun, Bere garunakin, Bai, dana- bere garunan bitartez hitzitezun. zan irrati bat zan, Bai. bere frekuentzikin daula, baina ez zan aurikular bat, baizik eta beak ja konektauta zeuken, ez dakit nola. Ze ona. Eta dana holako gauza zeon, Oso nanomakinas. berritzailea, Kojima.
Bai, rollito hori zeon nanomakinaz, da hori gorputzan, bioteknologia, ez da gize, holako historik. Eta horrekin komunikatzen zen, bere ekipuak intzala koronel bat, eta gero, ez da gitzertzen bestia meiku bat, eta zuzken hola zea batzuk aditu diferentek, beha izatzen. Behi, aholkuk ematen da laguntzen bere biden. Orduan, cada 2x3 itezen, irrati jotzezun, da beha makurtzezan, da itziten azte zeinan da hor konversazioa hor, irrati zaurkoiek azaltzezean da. Eta hori momentu niretzako, baina zen flipada bat, baina kristona, Zenbat urtekin jolastu zenun gutxi gora bera guatzezea? Laroita 18 atea zen, nik 11 urte ukonitun, jokatuko nun, ez dakit, pareat urte beran dugu, pentsa, nire kasun, da jende askon kasun, izan zen, nik Mega Drive eukin nuen aurretik, 16 bitetan, Mega Driven Sonic eta olako gauza jokatzen aitzetik, baten PlayStationa auki, eta hau jokatzea kriston saltoa. Baina barbaridad izan zen salto hori, Eta gainea, bai cinematik aldetik, bai narratiba aldetik, bai historioa, bai ez? Bai. Orokorren. Baten zen, hori, oso gauza heldua bezala, eta histori komplexua, eta... Bai. Violentoa zan baita? Bai. Bai, ez da, oso. Tope. Eta pentsa, edade hortako mutiko batek, violentzia eta, kristona zan, kriston gozamena. Impactoa ematez ezun gaina, ez, igual, pixkat? Impactatu, o ez hainbeste? Bueno, pelikulak eta ikustu genitu, gerra, akziozko pelikulak, eta zen ere rollitoa zan momentu hortan, hola, gaina naiz hor pixkat hor, matxote gaizto bat izan, da, rollo hori dana, hola, arma, gerra... Asko gozatu zen un orduan. Bueno, tope. Erki? Hauxe dakabu istoioa, esan dezakegu Tasiok asko gozatu zuen jokua izan duzala bere garaian. Bai. Oin dela gutxi berriz jolastu dezu saga, haure bai? Bai. Eta nola izan du da urteetan geroago eta beste adin batekin berriz jolastea? Arra, kristona. Eta jokagarritasun aldetik eta nola gehu da? Gaur egun jolasteko jendeai? Jokagarritasun aldetik kristona. Nire ustez kristona. Animatzezu jolastu ezkunak. Oso fresko dago. Bai. Oso krokanti dago. Bai, hoi arra izatea, Beti, ez da beti gertatzen. Batzutan mekanikak pixka zarkituta gatzea, eta gaur egungo mekaniketara nola ohituta gauden, hartzezu aspaldiko joku bat, eta naizte historia oso nahi izan, mekanikengatik batzutan pelota itea, eta hor txerdizka ustea jokua, orduan honek fresko mantentzia. Oso gomendagarria da. Iruan remake ateakoa, igual batzuk horrekin ezautuko zuen, zuk bai, ni horrekin jokatu gabe zaudetenak. Bueno, bosta jolastu nu baino oso gutxi. Nei saga oso asko gustatzen, bere gehien bat eta bia jokau nituen, eta gero ja denboa pila pasauta gero. Esan dezakegu zure saga maitatuenetariko bat dala Metal Gear, bai, ezta? Bai. Bueno, komentau dezakegu pixka zeatiko la goraipatzean jokua, nahiko esan dugu, baina hola puntu batzuk esateagatik nik komentatuko nuke, nahiko, ja esan dugu, baina narratiba berritzailea dula, ze trama sakona eta komplexua aurkezteaz aparte, giro eta gai filosofikoz beti ado, nonbait jokua. Bai. Orduan, nik uste garai hortako narratiboi izatea nahiko berritzailea zala. Gero bestetik bai, gerra sartzen da, etika, orduan, ez da, garai hartako bideojokotan oso ohikoa etzen narratiba da, edo gaia da, ez? Bertan jorratu zianak, orduan, alderdi hortatik ja, oso joku berritzailea izan zen. Bai, momentu oso berritzailea zanek, gaur egun asko zoitu gaude, olako gauz eta bideojokutan. Bai. Ja, kara, momentu olakoik nik enun ezautu. Zan hori, Sonic, Spyro the Dragon, ez da olako gauzatan, da baten hau zen oso apurtzailea zela zen. Bai. Eta hori oso zinematografikoa zen, pixkatola pelikula baten egotea zela zen, da. Bai. Gero hori teknologikok ire nobedadea zen, zinematika eta jokua danak motor berdinak ininda egotea, eta oso barrun sartzen zinen. Oso. Jokatzen ibiltzetik zinematika saltatzea fluidoa zan? Ikeragarri fluidoa zan. Bai, ez da, garai hartako. Esko hainoituta gaude. Garai hartako jokuk, egongo zian gehi hori olakok, baina, adibidez Final Fantasy zazpi eta olakok, hor kriston saltoa dago, zinematika da kriston grafiko realistakin daula, eta gero jokatzezunen, buru handi monigote bat bezala bihurtzea, eta hor salto handi da zeon, eta joku baten hori oso apurtzailea izan zen. Ez da, presupuesto manejatu zuen, baina... Etzen txikila izango, etzen makala izango. Teknologikoki oso punteroa zen momentun.
Bai, ze jokagarritasunaren nahiko berritzailea izan zen, ez? Bai, oso. Bai, lehenengo bik dauke pixkat, esango nuke perspektiba kamera goragotik bezala dago, bat bastante goitik bezala ikustezu, orokorren. Eta gero ja nik uste kamera gehiago aldatzea laurrengo jokutan, baina baten gehienen nola nahiko goitik beratzi duzu, esan nahiki. Bai. Eta hor jonberazu, hori, momentu nola ibiltzea eskutuka eta kamarak baita, mapan ikusten ditun kamarak nola apuntatzen zuen bate eta beste kamaran bizioa, eta hori eskibatzen jonbertzen ondola, ikaragarria zen, Bai, ez da. Bueno, flipantia Isilpeko mekanikak bai, komentatu deula lehen. Hori da, zaratateatzea paretan kontra, tak-tak, soldaduai atentzio gaitzeko alde batetik juteko. Zemuz garai hartako gaizton inteligentzia artifiziala? Esate izut, gaur egon behirauta, igual ez da inbesteako, baina momentun flipantea zen. Kristona. Bai. Ona. Vale, nik pixkat zerbait gehiago gehitzearen, pertsonaien garapena ere esan dezaket, lehen Tasio komentatu duen bezala, gaiztok oso ondo garatuta zeuden, pertsonalitatea zekaten, motivazioak zituzten, ez zeuden hor gaizkileana edo gaizkilean aiten gaiztok zialako, baizik eta atzetikan, pertsonalitate jorratu bat zakaten. Dana esplikaziazion, humanidadeakin bezala gaiztok. Motivazio argik zituzten, klaro, guzti honek, jokalariarekiko, konexio emozionalan ikuste gehiago albidetzen zula, ez historioan gehiago murgiltze zinan. Eta gehiago konektatzen zenun gaiztokin, gaizto ikonikoak zehan da hori, bakoitza bere historia zuen atzetik. Ni asko gustatzen hau, oso onak dian gaizto jokuk asko gustatzen azki. Ola, karisma askoko, edo, gaizto flipantek dituztenak, eta kristona izatea. Gehiago, nahi bat zure komentatu dezaket, berrikuntza teknikoak ekartze zitula baita kristonak, baina nik uste esan deula, ze PlayStationeko gaitasunak erabili zitun, bere garairako kriston ikusgarriak zian zinematikak eta albidetuz, bideosekuentzia zinematikok esan deten bezala, nahi danak narratiba berastezun, esan deuna, kriston jokua. Nahi bazo gaizto bakoitza komentatzen hasiko gara. Nik komentatu nahi nun edo garrantzitsuna, zuzen daia. Fideo jauna? Nik uste bea ez bazen jokunen atzeneon zuzendari modun, ez zula zer ikusirik izango. Epatu berra da baita, 3. Metal Gear jokua zala, aurretik beste bideontzian MSX konsolan, eta hau zen lehenengo tridimensionala, eta aurrekotan ustez Kojima izan zela zuzendari, baina hemen ja kiston kolpea jozunez, eta oso berritzailea zen baita ikustea zuzendarin izena inbestetan, ez? Kojimakin beti ikutzen katxondua, hola, zenbat aldiz jartzen bere burua, directed by Hideo Kojima, eta pila bat azaltza izan da zen, ostia, zer da hau, ez zine munduko zozo ezela ematezen, ez? Bide jokutan etzan hainbeste ikusten, oen digana ez da hainbeste ikusten, Eta gero, inguruneko oztopak hautsi zitula, eta 4. paretan, edo 4. horma modu sortzailean erabilizula, oize? Hortan sartuko gara. Kristona izan zen? Ikerarri izan zen, Osea, ingo zizun momentu hortan buruakola? Momentun zan hori, eske gero ere ez zia, hainbeste estilo hortako, kola. Ez, eske gainea, narratibak lagundu inbar dizu, hoi era naturalen sartzen, ez? Atzetik pentsatuta behar duzen momentutan nola, edo nola ez tezu sartzen nolako gauza garrantzitsu bat edo. Konkretuki ipeteko dugu? Psikomantisena da? Bota, Psikomantiz. Psikomantiz dala, psikomantiz zatean. Psikomantiz? Psikomantiz. Launen arte nola? Psikomantiz. Hola, ez nion, psikomantiz. Kristo, Psikomantiz egitezun, izton gauza egitezun, nola, zan gaizto lako, nola esan nola, mentalista bat ezela. Osa, zure garunakin jolastezun, nozkantiak. Tipok, zehazuzken botere psikiko eta airen jartzezan nola, levitatzen da. Eta hori, Solid Snakeen garuna harrapatzezun, baina, karo, Solid Snakeekin batea, zuk jokalaria zinala. Eta horri esatei ez, 4. pareta ustea, ez, jokalaria eta jokuan arteko distantzia hori. Emateu bapaten zurekin izketan daola Psycho Mantis, ez? Zure garuna irakurtzen aizala ematezun bapatean. Eta kasu honetan, memoria txartela irakurtzezun. Eta ikustezun hor ze partida zuen gordeta. Eta esate gizun, Spyro the Dragon guztatzen zaizu, eta zer bai.
ze jokutan jokatu zinen, Bai, horrekin esan itez jolastezun, ez? Momentun, bosan kontrako burrukan esan itez izun. Orduan, izua eta dena sartu behartzizun. Bai. Zeo, gaur egun ohituta gaude gauza bat eta zitzein da gero anuntzioa Googleen saltatzeak. Baina, garai hartan... Harri-harria zen. Gero baita ere pantalla raro batzuk ezela saltatzen zuen, ematezun telebistan sartu zala baita, itezun telebistako kanal aldauko balu bezala eta olako gauzak iteztu. Ostra. Eta borroka hori garaitzeko, inbertzana zen, beak bazekin nola erasotuko zenion nola, zure mandokin inbertzen una irakurritezun. Karo, zure garuna irakurtzezun, beraz bazekin zure atzitxekin zeingo zenun. Oida, eta inbertzen una zen, mandoa deskonektau eta bigarren jokalarian ranuran sartu. Bai. Eta orduan ja ezintzizun irakurri. Portuan. Hoi kristona da, nei, ez dakit gaur egun, okurrituko zitzaidan, hoi itea? Gaur egun ezin da, ez dauzko ranura. Bai, baina honet esan, aukera egongo balitz, ostras, nola, ze momentutan, kontuatzezea, hola garaitze jozula, oza, nola okurritze zaizu hoi itea? Bai, ezakit, momentun komenta goitezan, jenden hartan gehiago itzitezan baita garai hartan, esan eta... Bai. Entzuletako edo bain ikusten daun gameluzalen batek, ze bere baitan lortuzun asmatzea nola garaitzezan psikomantiz? Ni genez akoratzen nola lortu nun. Oze. Genez akoratzen nola lortu nun, baina, bueno, ja pixka igual zabaldu iristezan momento baten ja igual jokuak igual esan itez izun. Esan, edo era batea ezagutarazte zizun, edo... Nik uste irratietik koronelak edo ekipoko norbaitek esan itez izula hori mehartzala. Ja. Bestela, ez dut zausmatzen. Bueno, norbait goatzen baldin bada, horrazpin komentario kaxan jartzea. Beste gauza bat laugarren pareta buskatzezuna baita, zan momentu baten esate dizen, pertsona honekin kontakta berdezu. Ez dakit mailing zan, ez beste da zan. Pertsona honekin kontakta berdezu, eta esate zizuen etzenekin frekuentzia. Irrati bidez deitu inbertzen nion, da frekuentzia ez izun jartzen. Bai. Eta orduan frekuentzia asmau inbertzen nola baita. Eta esun da frekuentzia jokuko kontraporta dantzeola. Joku originalan kontraazalen azaltzezan fotograma bat, eta zen pertsona horrekin hitz egiten da frekuentzia. Hoi ez zuten pixkat idin pirateoa ekiditeko? Hori da. Non baiten zundet, hoi? Bai, zekaro, esan berda dago PlayStation batan garaien oso pirateatu izan duzan, ez da? Mundu guztik pirateatu eta genuen, baina dana piratea bazan, joku originalak ikustea etzan bate komuna, dana pirata zan. Baina, bueno, pirateatzezu eta kodigoi paper baten sartzezu arronda, jazta. Asko itezan hori, bai, asko itezan. Piraten papelen jartze dizuen, tak hori. Ba, kriston ideiak, Bai, hostia, nahiz akoratzen zenbat CD zeuzken jokuak. Batzuk bai, Izango zituen. Lau bat ezotezian. Izango zituen, baina Kojimako reuki zituen ideia xorta batzuk joku aiteko momentuan, Bai. Kriston ideak egizituen, bai. Horre oso inspiratu egin izan. Eta, hola, beste aurkari gogor bat esateagatik, Sniper Wolf? Bai, ez bereziki gogorrak zialako, baizik eta hori, zian oso ikonikok, eta Sniper Wolf zea zan, frankotiratzailea. Bai. Eta baita ere zuken bere historie, eta zinematika nola musikakin da bere historien tragikotasuna, eta oso ikonikok zean. Bai. Niretzako oso ikonikoa, eta ez da iguala imeste gogoratzen, baina Grey Fox zan. Bai. Ninja bat ikustezin bihurtzeko zea zeukena. Bere traje teknologiko bat ezela ikustezin bihurtzeko. Bai. Eta Grey Foxen iristezinaneko zinematika zan, flipantea zan. Bai. Pasillo baten dana odola, pixkate bildurrezko pelikula japones baten estiloa, hola. Bai. Pasillo bat dana pareten odolakin, soldado pila bat hilda, hola. Hostia, zer da. Txokantea izango zangorra, ez? Pasilloa? Bai, izan hola, hostia, noa goaz, hola. Ostras. Eta gauza gogorrez izketan, zego atzezu ozeloten tortura estena buruz? Hori ere gorra zan, bai. Bai, ez da, gaina... Inbertzan, baldak izan nola inbertzan. Ez, baina irakurri etor erabak inbartzen nula. Bai, esneik harrapatzen zuen da tortura egite zuen. Eta pentsa, hori bideojokutan momentun... Bai, gorra. Bai, oso gai fuertek azaltza zian tortura. Irakurri dutenez, inbartzen un erabaki edo aurre egin edo amore manda. Honek pixkat jokuan bukaeran eragina omentzun. Bai, erabaki o lortu inbertzen honez, inbertzen, aguantatzeko inbertzen butoia eman, hola, tipiko, zera. Bai, azkar, asko. Nik enun lortu. Enun lortu, ez bere garaien joka honen, ez gero bigarren aldiz jokatu eten ondela urte batzu. Atxitxak etzian nahiko azkar muitu? Eta orduan, bukaera diferentea hori lortzezun edo ez. Vale.
Eta orduan ze, bukaera txarra lortu zenun? Bai, esateko bai. Ez da ona eta txarrare, baina... Bueno, baina, eskaxa, erdipurdikoa esango dugu, erdipurdikoa. Bai, diferentek dira bukaerak, Bukaeran, incluso ze personajekin bukatzezun, aldau itea, eta dana, Garra. eta bueno, gero revolver ozelot, Bai. zen baita. Hori ere oso mitikoa zen bere, revolverakin xa, bueltaka tabla. Bai, ez da? Esan behar dago geroa, urrengo jokutan, Bai. ez danetan, baina, ez da nahi spoilerrekin, baina, izton garrantzia edukitzen personajea dala, eta, Orduan da gehiago garatzen jutea, da bai, pixkat, ez da nahi ezer desbela, Indarra. baina zuk laizter ezautuko zu, Bai. revolver ozelot. iruan remasterran. Bai. Ona. Bai, garrantzi edukitzeu personaje horrek. Ostia, ona azten nahi naiz lauakin. Igual lauakin azten nahi naiz, Iruan azaltzea, Ite ditugunen, Metal Gear Solid 2, 3, 4, orduan. Bai, eske, asuntoa, Komentatuko claro, batat azondo batzen izan lehenengoa zan, baina gero histori buelta atzeko emate ditu. Bai, ez da. Eta ikusten dutenagatik ez du historio erraza. Ez da erraz jarraitzen den historio bat. Denboran aurre atatzea kriston salto gare. Kriston salto gare. Bai. Hau lehenengoa gertatzea, ez dakit, 80ko hamarkadan egola, historien barrun, realitatean bai, baina historien barrun. Bai. Eta gero, bigarrena guztet segiteula, historio baino beranduko da. Eta gero, hirugarrengoa, ez dakit, 60ko hamarkadan egola dejoa. Osea, denboran asko iteu batzea. Bai. Eta laugarrena berriz berandugokoa da. Eta bosgarrena, enez batzen. Bosgarrena lehenagokoa da baita. Bosgarrena ere, bai, kriston salto daude eta historien kriston movida daude. Bai. Ez da erresa jarraitzeko. Bueno, eta zuen ustetan, zein izan zanula zuek gehien goatze zuten gaizto maitatuena, jokukoa, ze ziur entzule edo ikusle bate baino gehiago jolastu dutela Metal Gear Solid bata. Bai, konta iguzu, ikusen-tzuleok. Iruzkin du. Iruzkin du, komentario kaxean, Bai. Eta, bukauko dugu bisikiakien? Besikeia. Eman, tasio. Bai, besikeia oso kuriosoa. Bai. Berriz ere, gameluna ipatua izangoa, Abe Koubou idazlea. Bai, nik gogokin nago bere liburun bat irakurtzeko, Irakorri marko da, Bai, noski. Eta bere liburua da Hako Otoko, Boxman, bezala ezaguna. Bai, Eleberri horrekin inspiratu zen Kojima zarra. bai, kaxa gizona liburua, Boxman. Bai, kaxa, Metal Gear Solideko kaxa mitikoa sartzeko historien, zola omenaldi moura. Ikusten da, asko gustatzen zaiola idazle hau Kojima, izet Death Strandingen aipatu gendun, eta hemen ere bat hor, Bai, hor gaina poema bat aipatu genuen, ez? Bai, soka eta makila. Makila eta soka. Bai. Eta horrekin oinarritu zen, historian funtsa bezala hartzeko. Edo... Eta oingoan, kaja gizona. Bai. Irakurri beharko dugu liburu Bai, kartoizko kutxa, nun baite historia da, eleberri honen historia da, argazkilari bat, kaxa baten barruan da bilena, eta hor kaxako zulotik argazkik atatzen da, eta hortik argazkik atatzen ditu. Bai, eta ez dakit ez dut ezan, nahizula, jendiak ez jakitia be argazki jatetzen nahizela, ez? Argazki naturalago katera, olako historien bazan. Osa, beak ingurua bate eraldatu gabe, argazki horiek atera alizatea, ez? Bea horrez balego bezala. Ez dakit, nik kaxa baten barrun, asko izkutatzen zean, baina... Bueno, kaja balitzezela... Utxe hango balitzezela. Entornoko gauza bat, bai. Eta, infiltrazio historio baten... Bai, bai. Zea baten, ez? Olako instalazio arma nuklearra duen leku baten infiltratzen, hor dana vigilantek etola dara. Bai, bai. Jote zinen, kartoizko kajan sartzen zinen, da ti, eta gero gehiago, geldik, eta karo, ikusten zuen kaja bat... Eta inorrek kaso zipitzik ez. Ez, hoi da. Kaja ikusten zuen, da. Gero batzutan kontura hoite zian, bide erdin topagozke gola... Hombre, muitzen kaja, ez? Teite zuen fin, eta horra azpina saltzen Solid Snake. Baina interesgarria, Gideon kajan asunto hau... Oso kuriosoa. Berriz idazle honen bitartez sortu izana. Bai, oso kuriosoa. Hauxe, gaurko gure bisikeia. Bai. Da unaino, ez da, Tasio? Unaino, zerrekin jarraituko da urrengon. Auskalo? Nik zaga oso haingo nuke guztua, Bai, baina hain tartetxo bat utziko dugu. Laua, bosta... Bai, gero spin-offak etare badare, baina... Bai, baina poliki, emozionatu gabe. Ba, eskerrik asko, horreoteatik, Gamelu zaleok, eta horren arte. Ondo izan launok, laster arte. Adio.